Kaixo lagun, COVID-19 sortu duen egoera dela eta, zuen ikasgelara bertaratu beharrean, bideo honen bidez zuzentzen gatzaizkizu jaso berri duzun galdetegia betetzeko irizpide nagusiak azaltzeko helburuarekin. Galdetegi honek ikasle gazteen profil pertsonal eta profesionalaren 7 ezaugarri neurtzen ditu, irudi honetan azaltzen direnak. Bertara sartzeko, bideo honekin batera jaso duzun esteka erabili behar duzu. Gainean klik eginda edo horrela funtzionatzen ez badu, kopiatu eta nabigatzailean itsatsi. Orrialde honetako garrez gain, jakin, galdetegiaren datuak anonimoak eta konfidentzialak direla, eta ikerketaren datuak aztertuak eta hezkuntza argitalpenetarako erabiliak izan daitezkeela. Era berean, ikasketa zentroak taldearen datu orokorra jasoko ditu. Gainera, galdetegia bete eta aurrerago zure erantzunak datu basetik ezabatu nahi badituzu, eskubidea izango duzu. Horrela gertatuko balitz, mesedez gurekin harremanetan jarri. Beraz, ados bazaude eta idatzita dauden lege oharrak onartzen badituzu, laukitxo honetan klik egin eta galdetegia betetzen has zaitezke. Hasteko, zure datuak bete behar dituzu. Jarraian eskatzen zaizkizunak. Bizi zaren herria, ikastetxea, batxilergo mota, maila, generoa eta adina. Galdetegiak ez du erantzun okerrik. Galdera edo baieztapenak irakurri eta esaldiarekiko duzun adostasun maila adierazi. Erantzun eskalan, eskerreko zenbaki honek esaldiarekiko erabateko desadostasuna azaltzen du, eta lerro berdineko eskumako beste zenbaki honek erabateko adostasuna. Orain arte, galdetegia bete duten ikasleek 15 minutu inguruko denbora tartea behar izan dute. Horri bat betetzen duzunean, hurrengoan klik egin eta jarraitu iten guztiak bete arte. Galdetegiaren bukaerara iristen zarenean, finalizar gainean klik egin eta pantaila zuria azalduko zaizu. Goiko aldean closing page idatzita ikusiko duzu. Horrek adierazten du galdetegia ondo bidalia izan dela. Besterik gabe, aurretiaz eskerrik asko galdetegia betetzeagatik, animo eta zaindu. Elkarrekin lortuko dugu.